Grabatzen ari garen unean gaueko 11:32 minutu igaro diren honetan, Atletico Madrilek eta Rayo Vallecanok Riyad Metropolitano futbol zelaian Madrilen jokatu duten eSports Ligako 33. jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena azkenerako Atletico Madrilentzat izan da 3-0 emaitzarekin eta honen bestez joan den asteko zaplastekotik berreskuratu dira Txolo Simeonerenak. Gogoratuko dugu, batetik Atletico Madrilek bat eta huts galdu zuela Las Palmasen aurka, ligan eta ligan baita ere Rayo Vallecanok bana berdindu zuen kasu honetan Vallecasen Valentziaren aurka. Emaitza hauek tarteko, bi entrenatzaileek, Txolo Simeonek Atletico Madrilen aldetik eta Iñigo Perezek Rayo Vallecanoren aldetik, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute Atletico Madrid 4-4-2ko ohiko sisteman aldaketa batzurekin, baina oso azalekoak izan diren aldaketekin. Oblak izan da ATP-an, atzealdean lauko lerroan eskuinaldetik Llorente jokatu du, ezkerraldetik Javi Galanek, Lenormand eta Lenglet izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Pablo Barrios eta Rodrigo de Paulek sekulako partida jokatu du gaurkoan beste behin ere, hegaletan erasoan Giuliano jokatu du eskuinaldetik, Gallagherrek ezkerraldetik eta goian Julián Álvarez eta berrikuntza nagusia izan ere gaur Antoine Griezmann ez da hasieratik zelairatu, Alexander Sorlozek jokatu du. Rayoren aldetik berriz, Iñigo Perezek 4-2-1-ko sistemaren aldeko apustua egin du, bataila izan da ATP-an, lauko lerroan atzealdean eskuinaldetik Ratiu jokatu du, ezkerraldetik Patxa Espinok, atzealdearen erdialdean izan dira Pate Cis eta Florian Lejeune, zelai erdian Euskarri Bikoitzean Pedro Díaz eta Óscar Valentín izan dira, erdi puntan Unai Lópezek jokatu du, eta goian hegaletan eskuinaldetik Isi Palazon izan da, ezkerraldetik Álvaro García eta goian golaren arduradun Randy Enteka, epailea González Fuertes izan da, Asturiarra eta barrean laguntzaile Gil Manzano izan du. Gainera González Fuertesentzat gaurkoa azterketa garrantzitsua zen, izan ere larun batean Sevillan izango da kopako final horretan barrean Ricardo de Burgos Bengoetxeari laguntzen. Kontua kontu, partida oso ongi hasi da Atletico Madrilentzat eta zaplasteko galanta izan da hasieratik Rayo Vallecanorentzat, izan ere hasierako minutuetan gola sartzen dizutenean beti norgehiagokan duzun asmo hori hautsi egiten dizute eta horixe gertatu zaio Rayo Vallecanori, izan ere partidako 3. minutua oraindik ere betea etzela, Giuliano Simeoneri lasterka egiten utzi diote, alboko marra bilatu du entrenatzailearen semeak, erdirak eta ipini eta gaurkoan oso garbi zeukan Simeonek zergatik zelairatu nahi zuen Alexander Sorloz, azkenean erdiraketak bilatu eta Sorlozek bere altuerarekin eta bere indarrarekin goitikan baloiak irabazteko berdeguneratu du eta alaxe egin du. Pentsa Florian Lejeune bera ere ez dela txikia, baina oso erraz irabazi dio postua, lehenengo momentutik jada Lejeune nahiko makurtuta bezala ikusi dugu Sorlozen indarra tarteko eta maixuki gainditu du bataila Sorlozek eta honen bestez norvegiarrak bat eta hutsekoa erdietsi du. Oso gol garrantzitsua izan da Atletico Madrilentzat, ongi hastea, gerora bazekitelako Rayo naiz eta normalean ere asko irekitzen den eta inondik inora espekulatzen ez duen talde bat dela, gaurkoan are gehiago irekitzera behartuta egonda Vallecaseko taldea. Minutuak aurrera egin ala, baina Rayo oso ongi ikusi dugu, batez ere kanpo aldetik erasoak egin nahian, baina barnek aldetik ere jokalari asko sartuz. Harrigarria iruditu zait gaurkoan behintzat Ratiuk area zapaldu duen aldi kopurua, egia esan oso gutxitan ikusi dugu Ratiu hainbestetan area zapaltzen, baina gaurkoan lehenengo zati horretan presentzia handia izan du alde horretatik, zer esanik ez, zelai erdian eta Isi Palazonek zein Unai Lopezek, naiz eta Unai Lopez erdipunta horretan kokatu askotan euskarriei laguntzera ere jaisten den jokalaria da, eta gaurkoan Atletico Madrilekin ezinbestean horixe egin beharra zeukaten, izan ere zelai erdian jokalari asko batzen dituen taldea baita Atletico Madrid, eta Atletico Madrilek berak ere oso ongi egin du hori,
jokalariek oso ongi ulertu dute euren funtzioa zein zen beste behin ere, Sorloz askotan jaisten zen baloiak jasotzera, Julian Alvarez bera ere denek egin dute atzealdeko lan hori, eta behar bada une batzuetan azken partidetan ikusi ditugun atzealdeko gabeziak ere ikusi dizkiogu Atletico Madridi izan ere, lehenik eta behin isiren baloi bati sekulako erantzuna eman dio Jan Oblakek, gaurkoan esango nuke Jan Oblak naiz eta Sorlozek oso lehenengo zati ona egin duen, Jan Oblak azpimarratuko nuke beste guztien gainetik gaurko norgehiagokan partida handia atera du esloveniarrak eta ikeragarria izan da jokatu duen partida, hiru geldiketa zoragarri eta soilik edo oso atezain gutxiren eskuetan daudenak burutu ditu eta benetan partida ikeragarria egin du gaurkoan ere beste behin Jan Oblakek egin batean Atletico Madrid bera salbatzeko. Hala ere, Augusto Batalla ez da bat ere kamutsi ibili, izan ere Alexander Sorlozi beste pare bat baloi ere atera dizkio, oso arriskutsu egonda Sorloz, gainera Raio Vallecano apur bat bere atzealdeko lerro hori aurreratzera behartuta egonda lehen gol horren ostean, eta Ratiu erasoan ongi, baina gaurkoan atzealdean ikeragarri sufritzen ikusi dugu, bere aldetikan asko erasotu du Atletico Madrilek, behar bada Espinorenetik, baino askoz ere gehiago, gainontzeko jokalariak ere ezin izan dira estaldura egitera iritsi, eta horren ondorioz Atletico Madrilek zenbait iritsiera izan ditu lehen zati horretan, eta 45. minutuan De Poli lasterka egiten utzi diote, metro batzuk utzi dizkiote, apur bat jada lehen zatiaren amaiera zela eta ez Raiok apur bat eta utzeko hori mantendu nahi izan du, eta atzealdean geratu dira atzeregi behar bada, eta Rodrigo De Polek erdirak eta ipini Sorloz zeukaten erreferentzia moduan Raiokoek defenditzeko, baina bapatean atzetik bala bat bezala iritsi da Conor Gallagher eskoziarra, eta buruz maixuki sartu du gola, bigarrena hain zuzen ere Atletico Madrilentzat, eta Batalla bikain gainditu eta ia partida itxita zuela esan zitekeen, izan ere bi eta utzekoa zaplasteko handiegia zen Raio Vallecanorentzat jada, eta hortikan aurrera arraun egitea besterik ez zitzaien geratzen Vallecasekoei, eta partida oso zail bati buelta ematea. Bigarren zatiaren hasieran baina ez dute jarrera galdu inondik inora ere Raiokoek, isiri sekulako baloia atera dio Oblakek, lehen esan dugu ze nolako partida jokatu duen, baina hemen baloi ikeragarria atera dio, eta 51. minutua zen, baina esan dugu Raiok ez ditu besoak jaitsi, Raiok partidan sartu nahi izan du, Atletico Madrilen atzealdeak gabezia batzuk erakutsi ditu, baina hala ere Simeonek oraindik oreka bat edo eman nahi izan dio partidari, baina oreka hori gerora ikusi da, izan ere 71. minutuan aldaketa bat egin du, kasu honetan Sorloz kendu eta Griezmann atera, esan dugu Sorlozek sekulako partida jokatu du, Oblakekin batera Atletico Madrileko jokalaririk onena izan da inolako zalantzari gabe, ez bakarrik area barruan buruz egin dituen erremateetan, horretan ere asko ikasi baitu, azken urteetan gogoan izan behar dugu Realean jokatzen zuenean ez guztiok pentsatzen genuela behar bada buruz denak irabaziko zituen jokalaria izango zela, baina oso bestelako jokalari bat ikusi genuen, area barruan oso parte hartzailea, bere gorputza oso ongi erabiltzen zuena, baloia eramateko inolako zailtasunik ez zuena, eta gainera baloiarekin lasterka egiten zuena, naiz eta 1,85 metro luze izan, eta benetan hori gaurkoan ere erakutsi du beste behin Metropolitanon bere zaleen aurrean, eta bere ordez Antoine Griezmann atera da, azken boladan egia da, ez da bilela oso fin, urteak ere aurrera doazkio Griezmanni, naiz eta guk ez uste, baina hor jarraitzen du beti borrokan, Simeone konfiantza handia erakusten du beregan,
partida garrantzitsuenetan titular izan ohi da, eta gaurkoan naiz eta ordezko moduan jokatu duen, bigarren zatian 30 minutu eman dizkio eta bikain baliatu ditu, izan ere beretzako oso testu inguru egokian zegoen partida bere sarrera horretan, hau da, Raiok ireki beharra zeukan, Raiok arriskatu beharra zeukan bi eta batekoa sartzeko, eta askotan arriskatzen duzunean oso zaila izan ohi da erasoan eta atzealdean oreka bat mantentzea, eta horregatik Griezmannek zenbait zulo ikusi ditu eta gerora esango dugu gainera zer gertatu den, ezta? 67. minutuan beste aldaketa bat egin du Atletico Madrilek, kasu honetan Giuliano kendu eta Nahuel Molina sartu du. Giuliano gaurkoan ere lan nekaezina egin du, egia esan merezitako atsedena eman dio aitak, eta Nahuel Molina atera da. Llorente ipini du hegaleko jokalari aurreratu moduan, une horretan Nahuel Molina Llorenteren postuan ipini da, hau da, eskuin hegalean atzealdean, eta egia esan Giulianoren partida esan dugu ikeragarria izan dela, gainera goleko lehen pasea berak eman du, baina Nahuel Molina nahiko kamus ikusi dugu, hor bere hegaletikan Espinok eta Álvaro Garziak min dezente egin dute, eta Jan Oblaken gatik izan ezpalitz Raiok pare bat gol sartzeko ere aukera izan zezakeen. Eta Raiok ere aldaketa hirukoitza egin du, zerbait aldatu beharra zeukan, Inigo Perezen taldeak 78. minutuan jada 2 eta huts galtzen ari zen, eta Espino, Unai López eta Óscar Valentín kendu ditu. Espinoren partida, bere egaletik egia da Conor Gallagherrek eta ez dutela inbesterainoko mina egin, behar bada Ratiuren egaletik gehiago egin dute, baina orokorrean erasoan ere gutxi ikusi dugu, ez du presentzia handirik izan, eta nahiko desagertuta ibili den jokalaria. Unai López gaurkoan ere, naiz eta erdipunta horretan kokatu deseroso ibili da, askotan jaitsi behar izan du euskarriei laguntzera, eta lan nekez horrek gero aurrealdean distira erik ez edukitzea ekarri dio, ez du Raiok ere asko izan duelako izan, baina, eta Óscar Valentín, hau ere nahiko desagertuta ibili da, Raioren baloi irteeretan eta fin xamar ikusi dugu, batez ere partida hasieran, baina gero Atletico Madrilek presioa apur bat estutu duenean nahiko desagertuta ibili da Óscar Valentín ere, eta hor bere aukera txoak ez ditu izan, baina jarraitzen zuen ez Raiok apur bat jokoari abiadura ematen, esaten guk ez dugu etxiko, gu jarraituko dugu aukerak sortzen, eta horretarako atera ditu 3 jokalari hauek, ez, Txabarria desagertuta ibili da, Gunbauk sekulako aukera izan du hor, areaz kanpotikan Raioren azken aukera garbia izan dena, Oblakek honi ere sekulako erantzuna eman dio, eta De Frutosek, nahiko desagertuta ibili da, esan jada Txabarria hor bai, Espinoren lekuan kokatu da, Gunbau Unai Lópezen lekuan, baina Pedro Díaz aurreratu du apur bat, eta De Fruto sortxe goixamarrean, ez, erdipunta baina egal horretan. Gero, Enteka kendu eta Sergi Guardiola atera du, Enteka min hartu du, hori ere egia da, baina gaurkoan ere beretzat ez da partida erosoa izan, ez zaizkio baloi asko iritsi, Atletico Madrid naiz eta bere akasak izan dituen orokorrean fin ibili da atzealdean, eta Entekak ez du bere eguna izan, eta Sergi Guardiola atera da, honek ere, ez du partidan eraginik izateko aukerarik izan, eta aukera garbirik ere ez. Minutuak aurrera, Atletico Madridek jada partida geroz eta erabakita utzita zuen, eta 77. minutuan jada zuloak ugariak ziren, Griezmannek baloia gidatu, Juliani eman dio distantzia ezin hobe batean, eta Argentinarrak maisuki beste gol bat egin du, egia esan momentu oparoan, momentu gozoan dago Julian, eta hor jada Atletico Madrilek partida itxi du. Gero De Paul, Gallagher eta Galán kendu ditu, De Paulek esan dugu partida oso ona jokatu du, zelai erdi horretan nagusi izan da, alde batera eta bestera baloiari norabidea emanaz, eta Argentinarrak egun oso ona izan du gaurkoan. Gallagherrek gola egin du,
gainontzean ere asko agertu da, atzealdean sakrifizio handiak eginaz, Javi Galanek bezala, naiz eta erasoan ez duen presentzia handirik izan, atzealdean gaurkoan fin ikusi dugu, eta Azpiliku eta Kokek eta Linok ez dute partidan protagonismo handirik izan, jada Raioren azenlako baloia eta Álvaro García Enbarbaren ordez atera du, Enbarba ere saiatu dela esan behar da, Álvaro Garziak partida diskretua jokatu du, ez du behar bada hegaletikan lasterka egiteko aukerarik izan, askoz ere barnekalderagotik jokatu behar izan du, eta Enbarba berriz oso fin ikusi dugu, baina horixe, bat ere zorteri gabe azkenerako 3-0, honen bestez Atletico Madrid une honetan 3. postuan kokatzen da, oraindik ere liderretik 10 puntura, eta Raio berriz 11. postuan esan dio agur jardunaldiari Europatik 3 puntura. Beraz gogoratu, Atletico Madridek 3, Raiok 0 Metropolitanon.